ostatu onenaren saria eman digute, hau da hau. Konparaziozko perpausak, ona, hobea, onena, hoberena eta hau da hau esamoldea. Kaixo, zer moduz? Gaur zenbait gauza edo egoera konparatuko ditugu. Adibidez, ni landetxetara joaten naiz beti oporretan. Baina, nire lankidea hoteletara joaten da. Zuretzat, zein ostatu mota da hobea? Ikusi bideo pasarte hau. Pilartxoenea ostatuan berri on bat jaso dute. Izeba, sari bat eman digute. Begira, irakurri. Ostatuen elkartea, sari banaketa, ostatu onenaren saria. Guk? Ai ama, hau poza! Zorionak, Izeba! Zorionak zuri ere? Sari bat, hau da hau! Bi gauza edo gehiago konparatzen ditugunean, bide desberdinak erabili ahal ditugu. Aurreko kapitulu batean ikusi dugu desberdintasunezko konparazioetan baino agoak formulazioa erabiltzen dugula. Kasu horretan, baino partikula erabiltzen dugu eta adjektiboari ago atzizkia eransten diogu. Adibidez, nire ustez landetxeak, hotelak baino lasaiagoak dira. Baina badira konparazio hau egiteko forma irregularrak ere. Adibidez, onak, hobeak, onenak edo hoberenak. Ona hemen adibide bat. Ekaina oporrak hartzeko hilabete ona da, baina iraila hobea da. Ez da zuzena iraila onagoa da esatea. Beste adibide batzuk. 3 izarreko hotelak onak dira, baina 4 izarrekoak hobeak dira. Ez onagoak. Hor ematen duten kafea da, nire ustez, kaferik onena. Superlatiboaren kasuan egokia da, baita ere, hoberena erabiltzea. Beraz, kaferik onena edo kaferik hoberena esan ahal da. Eta zerbait baloratzen dugunean, edo konparatzen dugunean, askotan erabiltzen ditugu harridura adierazten duten esamoldeak. Erreparatu, hau da hau esamoldeari. Ostatu onenaren saria irabazi dugu. Hau da hau. Esamolde hau da marka hau, edo hau marka esamoldeen pare-parekoa da. Ikus adibidea. Nik ordaindu behar dizut bazkaria? Hau da marka, edo hau marka. Ariketak osatuko ditugu orain. Egin aukera egokia. Ekaina oporrak hartzeko hilabete ona da, baina iraila hobea da. 3 izarreko hotelak onak dira, baina 4 izarrekoak hobeak dira. Zein da zuzena? Hor ematen duten kafea da nire ustez kaferik onena. Hala, hor ematen duten kafea da nire ustez kaferik hoberena. Biak dira zuzenak. Aukeratu esamoldea, nik ordaindu behar dizut bazkaria, hau da hau. Hau da, marka hau. Hau da hau da zuzena. Desberdintasunezko konparazioak egiteko kasu irregularrak. Ona, hobea, onena edo hoberena. Harridurazko esamoldeak. Hau da hau. Hau da marka hau. Hau marka. Aio, laster arte.